Aste bat pasaba da ere, nire aitari buruz hitz egitean orainaldi erteten zait. Baina zorionez edo zoritxarrez, bizitza hontan sufritzea ohitura bilakatu da. Eta lagun, familia eta ezagunen, baita ez ezagunena ere, animo eta beroekin, aurrera jarraitzeko indarra elkartzea lortu dut. Arira bueltatuz, olatzek aipatu duen bezala, infantzia lapurtu, eta aita kalera irtetearen ametsak hildizkigute. Naiz eta gu inozenteak garen, gurasoei aplikatutako kondena guri ere ezarri digute. Nola da posible halako injustizia herrialde zibilizatu batean normaltasun osoz mantentzea? Nola da posible 19 urtez injustizia hau sufritu ondoren aitagaz egoteko aukera eta ilusioa golpe bate sakatzea? ¿De dónde viene la palabra justicia si desde mi nacimiento mi vida ha sido injusta? Bizitza tristea sortatu zaigu, baina gure irribarrea ez digute inoiz kenduko. Aste honetan zehar, arkaitzuei gurasoek esandako esaldi polit bat izan dut buruan bultaka. Gure baldintzantzekotan daudenekin konpartitu nahi dudana. Triste zauden unean, gehio zinduzula pentsatzean, pentsatu berak zer egingo lukeen. Aurrera segi. Honekin utziko dut gaurkoz. Idazteko indarrak ere baitu baitizkidate eta gogoak ditudan arren. Esker mila aukera hau emategatik, Peru de Loyo Sánchez.